Jarduneko Jaurlaritzak gabonetako lansaria emateko esan eta ordu gutxira auzitegi konstituzionalaren aginduz ordainketa bertan bera usteagatik kexu dira sindikatuak. Patxi Lopezek funtzionarioak Madrilera begira jarri engainatu nahi izana salatu du ela sindikatuak. A nosotros no nos va a engañar. Zirkua, engainua eta injerientzia politikoa aipatu dituzte Lakuan eta Bilbaon bildu diren sindikatuetako ordezkariek. Islatzen duena da burujabetza falta eta hemen benetan ajola diguna da non eta nork erabakitzen dituen herri honi dagozkion gauzak eta langileen eta zerbitzu publikoen garapena. Gabonetako pagakenduta langile publikoen irabaziak 7% murriztuko direla diote sindikatuok. Ela, LAB, UGT eta Ertzaintzako ERNE ere kalera atera dira. 77.000 funtzionario dira, osasun zerbitzu, hezkuntza, administrazio edo eta Ertzaintzan paga hori gabe geratu direnak.